Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, beste sujiko bat egingo dugu. Orain, hau egin behar dugu. Bakarrik dakigu bat non dagoen. Hasteko, agian, zenbaki handienarekin egin aldugu. 22, zenbakia, minus bat, 21. Eta dauzkagu hiru hutsune. 21, zati 3 zazpi dela. Orduan, agian, pentsatu aldugu, erabili behar dugula beti bederatzi eta zortzi edo zortzi eta bederatzi. Hor, gainera hemen behean, porque hemen ja bederatzi edo zortzi jartzen baduzu ez dago aukerarik. Baina, hori pentsatuta, joango gara 20 eta 11 zer gertatuko den. Bederatzi eta zortzi kokatzen badugu hemen kokatu behar dugu bederatzi gehi bederatzi 18 lau bat. Orduan, 11 egiteko minus lau minus bat geratzen da 6. Eta 6 egin aldugu edo bat eta bostekin edo bost edo lau eta birekin, parkatu, baina lau hartuta dago, orduan ez da posible, eta hiru eta hiru, orduan ez dago aukerarik. Hau ez da posible egitea. Orduan, hau ez da soluzioa. Ez da posible bederatzi eta zortzi jartzea. Ba, hemen ez dira geratzen zenbakiak 11 batzeko. Orduan, aukera hau ez da izango. Orduan, baina handiak izan behar direla. Frogatu aldugu bederatzi eta zazpirekin edo zazpi eta bederatzirekin. Aber ze gertatzen den hemen. Orduan, orain joango gara ona. 20. Bederatzi eta zazpi, orduan hau izango da bost. Bai? 11an bost eta bat kentzen badugu, orain bai geratzen da bost. Eta bost egiteko edo bi hiru edo hiru bi. Baina hauek momentuz kokatu barik daude. Eta 20an hemen kokatzen badugu bederatzi, geratzen da 10. Baina kokatzen badugu zazpi, ez da beste zenbakia, geratzen da minus zortzi 12. 10 egiteko, ja kokatuta besteak, geratzen dira lau eta 6, bost eta bost ez da posible, zazpi kokatuta dago, zazpi eta hiru ez da posible, lau eta 6, 6 eta lau geratzen dira. Baina, zenbaki horiek behar ditugu beste lekuan, orduan aukera hau ez da izango. Baina honekin, zortzi eta lau edo lau eta zortzi, bai posible izango da. Orduan, bederatzi eta zazpi kokatu behar dugu, ez zazpi eta bederatzi. Bai? Hau, kokatu behar, jadakigu hemen izango dela bost. Bai? Orduan, orain, 11 izateko bost hauek, bi aukera hauek dauzkagu. Bi eta hiru edo hiru eta bat. Bai? Gero kokatuko dugu hauek. Hemen, 20, bat eta zazpi. Orduan, dauzkagu 12 jartzeko. Kontua da berea zortzi hemen edo lau hemen. Horretarako begiratuko dugu 14. 14. Dakigu hemen minus bat, hori seguru. Eta orain, hemen kokatzen badugu zortzi, hemen kokatu aldugu lau. Bai? Eta geratzen dira bederatzi hemen egiteko. Edo beste aukera bat da, kokatzea zortzi. Eta orduan geratzen da minus bederatzi, bakarrik geratzen dira bost. Baina bost egiteko hemen dauzkagu bi eta hiru. Orduan ez da izango posible. Orduan, hau, fuera. Eta ja dakigu, zortzi doa ona eta lau ara. Bale? Orduan dauzkagu hemen bat eta lau. Eta geratzen dira bederatzi. Bederatzi dira 6 eta hiru edo hiru eta 6. Claro. Hiru behar dugu hemen eta behar dugu hemen. Orduan, kokatzen badugu hemen edo hemen, ez da bestean ailegatuko. Orduan, 3 izango da hemen, 6 hemen, eta 2 hemen.
Horrela, betetzen da 2 3 eta betetzen da 3 6. Hau izango da eta ez da izango. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.